kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Egunon ikusentzuleo, azoka telebistatik. Gaur abenduak 6 martitzena eta azokaren azkenengo eguna baduzue oraindik ona etortzeko aukera, badakizue arratsaldeko 8 arte zabalik izango dituela ateak Durangoko azoka honek. Eta Gerediaga elkarteak eginda azokaren gaineko balorazioa, egun baten faltan, baina esan daiteke iazko bisteri kopurua errepikatu egingo dela. Orain artekoan apur bat baxuagoa da, baina gaur bisitari kopuru handia espero da hemen Durangon. Azoka aurten lehenago iritsi da, ikasle eguna mantendu gura zelako aurreratu eginda azoka, eta azkenean 2 ikasle egun izan dira, atzo ere ikasle kopuru handia izan zelako. Azoka osatzen duten gunei dagokienez, balorazioa ere positiboa da, Xagu Ganbara, Otxenea, Areto Nagusia, Gogoetaren plaza, egonkortzen ari dira. Platero honan esaterako egunero, bete eginda kontzertuak ikusteko. Eta Euskal Editoren elkartea eta Musikarien Industriaren elkartea ere pozik dira azokak emandakoarekin. Jendearen joan etorria gora beratsua izan bada ere, eta egun baten faltan, datuak iazkoaren antzerakoak izango direla espero dute. Azoka apur bat aurreratzea erabaki genuen. Ikasle eguna mantentzearren eta bueltan ikasle egun 2 izan ditu. Ostiralean ikasle uholdea izan genuen, orduan etorri ziren talde gehienak, eta atzo ere gure sorpresarako egun lasaia itxaron arren ikasle talde asko ibili zen azokatik. Azpimarratu nahi nuke gero eta gehiago bisitaria ikusle izatetik parte hartzaile izatera igarotzen ari dela. Azoka ez da erakusleio hutsa. Azoka plaza bada, euskal kulturaren plaza, eta gero eta gehiago gara plaza honetan parte hartzen dugunak. Boluntariotza programaren topaketa ezberdinen edo egitarauko hainbat jarduera parte hartzaileren bitartez. Azokako guneak dira horren adibide argia. Aurten Xagu Ganbaran umeen sormena programazioaren erdigunean jarri dugu. Horren adibide argiena atzoko Talentue plazara. Eszenatokira igo eta egiten sekiten erakusteko irrikan zeuden guztiak. 3 orduko emanaldia egin zuten denen artean. Ahotsenean 123 proposamen aurkeztu dira, eta publikoak ohikoan bezala gogo honez erantzun du. Zuzenekoek kokagune aldaketa izan dute aurten. Formatua bera ere moldatu eginda espazio horretara. Kabian, nabarmentzekoa da komunitateek hartu duten garrantzia. Gaur egun, esan dezakegu, euskarazko eduki digitalen topagune esanguratua bihurtu dela. Ez bakarrik proiektu aurkeztu eta ezagutzera emateko. Horrez gain, proiektuetan lan egiteko ere lekua bada. Areto Nagusia eskaintza aldetik oso anitza izan da, baina batez ere gai sozialak nabarmendu dira. Bosgorailu bat izaten jarraitzen du proiektuak, aurkezteko, hausnarketak plazaratzeko, ikerketa gizarteratzeko eta zabalkunde lanen berri emateko. Irudienean, igarri dute euskarazko ikusentzunezkoen sortzaileek bertan egon nahi dutela. Urteko ekoizpen esanguratzuen lekua bihurtzen ari da. Azoka telebista Durangoko azokaren begi, belarri eta ahoa. Durangon gertatzen denaren berri ematen du egunero 10 orduko emisioa eskainiz. Platerueneko kontzertuetan aforoa betetzear izan dute ia egunero. Plan ona bihurtu da azokak ateak izten dituen erako. Eta amaitzeko, eszenatokian antzeslanen eskaintzan apostua eginda. Eta bueltan kopuru positiboak uzten ari da. Maratoiak bere publiko fidela izaten jarraitzen du. Programatutako obretan 2 minutuko txalo zaparradak ere izaten dira. Eta gaurko arratsaldeko emanaldirako sarrerak eren egun agortu ziren. Jendearen joan etorria orain arte izan da irregular xamarra izan da. Egun bat falta da eta ez dakigu gaur suposatzen da jai eguna izanik
jendea hurbilduko dela. Hala ere pentsatzen dugu gora bera hori ez dela haundia izango. Bueno, musika industriaren elkartetik egiten dugun valorazioa positiboa da. Euskal Herriko musika industriarako azokarik garrantzitsuenetarikoa da Durangoko azoka, eta argi dago guretzako eta bai publikoarentzat erreferentzia bat izaten jarraitzen duela. 51. edizio honetan diskoen salmentak mantendu egin dira. Asko dira gaurko egunerako programatutako ekintzak, solasaldiak, tailerrak eta abar, eta horietako bat laizter 12:00 egingo da, Gogetaren plaza, badakizu hemen landako guneko areto nagusi horretan, eta gaur azkenengo solasaldi egingo da, noski gaur delako azkenengo eguna, eta bertan izango dira Lara Izagirre zinemagilea batetik, Arkaizkano idazlea bestetik, eta gidatzen egongo da Fermin Etxegoien, kazetari eta idazlea eta hemen ditut nerekin, Fermin, eta Lara, egunon. Egunon. Eskerrik asko ona etortzegatik. Bueno, ordu erdi eskaz barru, hasiko da, gaurkoan historio bat nola asmatu. Bueno, galdera hori egingo dutzuet, ez da, historio bat nola asmatu edo zer izango da historio bat nola asmatu? Guk ere asmatu beharko dugu solasaldian zer egin, ez da? Zaila da, Bai. Erraza iruditzen, ze asmatzea historio bat posible ote da, existitzen ote da sormena, nik badaukat teoria hori, Alegia, biologiatik kanpo ezer ez dela sortze, guk egiten duguna sortzaile modura gauzak toki aldatzea delako, ez da? Hori da literatura. Letrak toki aldatzea, hitzak. Hitzak lehen inoiz izan ez diren toki batera eramatea, hori da zer esango dugu. Musika, soinuak lehen egon ez diren toki batera eramatea, beraz, nik eta sormena benetan existitzen ote den artean. Baina, bueno, aprobetxatuko dugu adibidez besteak beste, Lara, oain jakindu gainea, prestatu beharraean bazaudela zure bigarren luzemetraia, ez da? Beraz, historio bati hasiera ekiteko moduan zaudela momentu honetan, ez da? Bai, oin hasi behar naz barriro bai, sormen prozesu horrekin, eta egie da, ez? Azkenean sormena da alde batetik eta beste alde batetik deko zuzen ideia desberdinak lotzea, eta zerbait berria sortzea, eta Santa Lakerman zinemagileak esaten zeuen pelikulak adibidez sortzen dilela, sortzen zauzen bitartean. Ez lehen hau, gidoia ez dala sormen prozesu bat, benetan dala grabaketa eta egitea, ez? Eta egiten sortzen dala. Orduen, hasierako prozesu hau bada eskema bat, gero bidea hasteko, ez? Baina sormena gero dator. Lara, ipatu duzu orain ari zarela, orain astera zoazela sormen prozesu baten zaudela. Bai, orain hasi egin behar naz, bai. Zer esangura dago horrek? Zerbait daukazu buruan, klinoski? Bai, ideia bat dekotela, baina oninoz dakitela ze bide hartuko deuen ideia horrek, ez? Eta hasi behar nazela erabakitzen nondik eroan pertsonaiak, non kokatu historioa eta hori dana. Badaukazu baina zerbait buruan, hori bai. Historio bat nola asmatu edo historio on bat nola asmatu? On bat horrek zer esangura dau? Sekula ez dugu historio txarrik asmatzen. Ez, Eta subjetiboa hori ere bai, ez da? Norberak espaidaki, egiten gari den bitartean, ona ala txarra ote den. Eta gero beti, kanpoko begirada etorri behar, baina agian kanpoko begirada ere ez da zuzena, beraz... Kanpoko begiradak esaten dau zerbait ona den edo ez? Bueno, nahi dut esan subjetibidadea dela nagusi kontu hauetan, arte sorkuntza dena delako kontu hauetan. Historia nik ez da dute formularik ezagutzen, agian Larak bai, baina nik ez. Ez, gainera nire ustez puntu horretan oso garrantzitsua da denbora, ez? Denbora aukitea sorkuntza lan horretatik, bai agian 2 urte, 3 urte pasatzea eta berriro ikustea eta esatea beitu. Eta orduan konturatzen zara benetan zer egin dozun, ez? Murgilduta zauzenan prozesuan ez dakizu benetan zetan zabizen. Bueno, nik ez do jakiten. Ezin zara egon barruan eta kanpoan ikusteko egiten ari zarena. Arkaizkano izango da 3. hanka. Bueno, Fermin, zu pixka gidatuko duzu, nundin nora eraman gura dituzu? Bi sortzaile hauek? Ikusiko dugu, ze bide hartzen duen solasaldiak, ze izan liteke haien esperientzia propio horretan oinarritua. Nik badakit antolatzaileen partez ere badagoela gogoa sorkuntzatik bizi ote daitekeen, kontu ekonomikoi buruz ere baita ere hitz egiteko badagoela gogo hori, beraz, kutu nahiko genuke, zergatik ez. Lara gazteagoa da Arkaitz, baino
badu obra honezkero indarrean, baina Arkaitzek adibidez sekulako obra oparoa dauka. Nik galdetu nahi diot Ekaitzi ea orain arte egindako lan eskerga horrek errentarik ikusten ote dion. Edo urtero, ekonomikoki adibidez, ezta? Beraz, seguruenik solasaldian denetarik aipatuko dira. Kontu espiritualak eta kontu materialak. Beraz, eta profesionalizatea euskaraz. Bai, bueno, eta Lara adibidez, luzemetraiak zuk erderaz egin zenuen, baina euskeraz ere lan egiten duzu. Bai duzu laburmetraiak, emate dituzue kursoak, eta bi munduetan zaude, beraz, hortaz ere esperientzia interesgarria gongo da. Bai, azkenean ingelesez bebai eindotaz laburmetraiak, italianoz bebai behin, orduen hizkuntza Bitxikeria modura, Arkaitzen aurtengo katalogoan, Arkaitzek sekulako katalogoa bai dauka, bere blogean, ez da salgai dituen lanen ingurukoa. Badago twist eleberriaren itzulpen bat, bulgariarrez. Bueno, galdetuko digu, zenbat ale saldu diren Bulgarian. Jalgiadi mundura, ez da, euskara oso ondo. 12:00 Gogoetaren plazan, areto nagusian, Arkaitzkano, Lare Izagirre eta Fermin Etxegoien. Hemendi gonbidapena, eskerrik asko. Zuri. Eskerrik asko. Bi hoi hemen egoteagatik beste batera arte. Eta guk jarraixan kabiara egin behar dugu, digitalen plazara izan bertan Librezaleren eskutik maratoia egiten ari dira. Librezale Euskara Informatikaren munduan bultzatzea helburu duen lantalde irekia da eta Mireia Bikuña da, Osoitz Elkoro Barrutiarekin. Bai, hementxe gauz, kabian, zuk esan duzu lehen, softwarea euskaratzeko maratoia hasi da goizeko 11:00 eta guk bi gonbidaturekin hitzordua egin jadugu, elkartea bere ezagutzeko eta gaurko hitzordu honen berri emuteko. Osoitz, egunon? Egunon, zer moduz. 11:00 hasi zarie, ekitalditxakin, jende desente batu da, edo zela? Bai, azkenean jendea bildu da, bai, hitzalira eta ondo, posik. Helburua asmoa zein da gaur? Gaur helburua zen, Librezale zer dena aurkeztea, gure lantalde irekia aurkeztea, eta hilabeteko proiektua aurkeztea. Proiektu berri batekin hasi gara, guk software libre euskaraz mantentzen dugu nagusiki, hori da gure lanildo nagusia, eta jendearen parte hartzea errasteko eta laguntzeko hilabeteko proiektuarekin hasi gara. Hilabete honetan gure proiektua ask.libreoffice.org da, hori itzuli nahi dugu hilabete honetan, eta horretan laguntzeko gaur hemen Durangoko azokan kabian itzulpen maratoi bat prestatu dugu, eta gaur da gaurko helburua. Talde irekia dela esateak hasia zer esan nahi du? Horrek esan nahi duen edonork parte har dezakela itzulpenak egiten, laguntzen, pegatak banatzen, nahi duena, beti software librearen alde eta euskararen alde. Ze hori da helburua, ez? Euskara erabiltzea. Bai, hori da. Informatikaren munduan batez ere, euskara sustatu nahi dugu. Eta ikusi dugu beste aplikazio batzuk, beste mota bateko informatika erabilita, Microsoft bidez, edo ez dakit, zailagoa dela euskara bideratzea. Eta software librearen aldeko autua egin dugu, eta ez bakarrik horregatik errazago delako euskaraz lortzea produktuak, baizik eta askatasun horren aldekoa garelako. Orduan informatika munduan gabeziak daude euskararekiko? Jakina. Gu herritxi bat gara, eta batzuetan interes komertzialak tartean daudenean ez gara oso interesgarriak izaten. Software libreak baimentzen diguna da, utxune hori guk bete ahal izatea, hala nahi badugu. Hilabeteko proiektu hori, hilabetean gauzatzeko moduko proiektua da? Bai, hori da. Hilabetean behin proiektu txikitxo bat jartzen dugu martxan, gure buruak ere behartzeko itzulpenak egitera, eta baita jende berria ere erakartzeko Librezalera, guri parte hartzeko taldean, eta bultzatxo bat emateko, kontu honi. Zuen oinarriak eta helburuekin bat datozen horiek zuekin bat egin gura baldin badute, nora jo behar dute Osoitz? Oso erraz, gure webgunea librezale.eus da. Badaukagu posta zerrenda bat ere, Librezale abildua librezale.eus, eta bukatzeko gure komunikabide berriena Telegram talde irekia bat da, telegram.me/librezale. Erraz. Hau da, sare sozialak ere badira, ez da, bide zuekin kontaktuan jartzen? Badira, eta gainera Telegram taldean girotxo nahiko majoa sortu da, bai.
gaurko proiektu honen ostian, hilabeteko proiektu honen ondoren, zer hasia? Gu jarraituko dugu gure lanarekin, hau hilabeteko proiektua, hilabean behin proiektutxo bat proposatuko dugu, baina guk ja denbora desente daramagunok kontu honetan, gure proiektu propioekin jarraituko dugu, adibidez LibreOffice itzultzen, LibreOffice da agian daukagun, momentoretan daukagun proiekturik handiena, da Microsoft Officeen baliokide librea, Word edo PowerPoint erabili ordez, LibreOffice erabil dezakezu gauzak egiteko, eta euskaraz erabil dezakezu, libre saliri esker. Gu jarraituko dugu 6 hilabetean behin bertsio berria argitaratzen dute, gu jarraituko dugu itzulpena egiten, eta libre salen dauzkagun beste proiektuak ere itzultzen jarraituko dugu. Ikusten duzue, kabian bai, baina hemendik kanpora ere bai, librezale.eus da eurekin kontaktuan jartzeko bidea, osoitz Asier, eskerrik asko. Jarraixan, hemen badot lagun bat Iñaki Beriztaren zuzen ere. Etorri, Iñaki. Etorri. Guazen Nikolas Segurolaren gaineko liburuaz berba egitera. Egunon, eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Iñaki. Nikolas Segurola, artzain, fraide eta bertsolaria hementxe liburuarekin. Orain dela gutxi gainera, Arantzasun eginda horren aurkezpena, egin duzue, aurkezpen ederra politia izan zan hori. Nikolasek merezi zuen holako liburu bat. Bai, dudarik gabe merezi zuela, eta gainera iruditu zitzaigun importantea zela bizizelarik egitea, ez da, askotan holako aitortzak egiten ditugu pertsonaiek hilda gero, ez da. Eta nik uste dut bizidan bitartean, ari da osasun ez da pixka murrizten, baina oraindik bizi da, sano bizi da, eta asko poztu du omenaldi honek, nik uste dut indar berriek eman dizkiola, bai. Iñaki, 3 badar, ezta? Lantzat ditu liburu horrek, fraide, artzain eta bertsolari. Hain zuzen bera ere ala delako, ezta? Bai, hori da. Seguro asko alderdi gehiago ere aztertu zitzen. Nikolas oso pertsona aberatsa da. Oso izatez aberatsa da, eta gero bere ofizioa handiak hauek izan dira. Nik esan hori dute bere bokazioa fraide izatea dela, bere ofizioa artzain izatea eta bere afizioa bertsolari izatea, eta orduan 3 alderdi horiek pentsatu genuen pixka bat biltzen zutela Nikolasen hortasuna, eta horixe da egin duguna. Zure ardura izan da, 3 pertsonak edo osatu duzu azkenean alderdi bakoitza pertsona batek idatzi edo egin dau, zuri egokitu zaizu Nikolas frailearen alderdi espiritual horren gaineko atal hori egitea. Bai, eta nik uste dut hori tokatzen zitzaidala, ez da, frailea berarekin bizi izan da, eta frailea bezala ezagutu dut, beste alderdiek ere ezagutu dizkiotea, baina egia esateko nik gustuen eta gehien ezagutzen dudan alderdi hau izan da, beti gurekin bizi da, nahiz eta gomistegin bizi, eta orduan badaki gutxi gora bera frailea bezala nolakoa den, ze barru daukan. Nik esango nuke fraile bezala eta pertsona bezala ere, ez da gizatasuna handia erakusten du Nikolasek. Eta orduan ez da bakarrik fedearen alderdia eta zuk esan dezuna espiritualitate alderdia, eta horrek gizatasuna ere hartzen du. Nikolas oso pertsona aberatsa da, xumea da, handia da, dena batera orduan oso pertsona aberatsa da, eta horren nota batzu jasotzen saiatu naiz, eta hori da. Eta Arantzazurekin oso lotua, ez? Nahiko gaztetatik bertan da, ez da? Bai, bera umetan etorri zen Arantzazura ikasketak egitera, baina oso gaixo eta oso ahulduta gelditu zen, baita orduan ez egiten garbi, baina sinusitis haute zen da, orduan etxera bueltatu zen. Baina gero 19 urterekin jatorri zen, baina ez ikasketak egitera, baizik fraide izatera, ez da, eta ikasketak egiten uste aspertuta zegoela, eta orduan bertsatu zen, guk hermano esaten duguna, edo mezarik ematen ez duen fraile izatera, eta arrezkero zarautzen 3 bat urte egin zituen, nobiziotza, eta gero ia 2 urte edo Arantzazun daramatza, eta ia denako mistegiko baserrian. Nikolas bertsolaria, atal hori Xabier Euskitzek, eta Nikolas artzaina Eduardo Urartek. Hori da. Bai, bertsolariarena eta pixka bat liburuaren koordinatzaile bezala Xabier Euskitzek egin du lana, eta adiskide asko dauzka bertsolarien artean, da nik uste adiskidenetakoa Xabier Euskitze dela. Berak esaten duen lehenengo bertsolari maiteenak 3 azpeitiarrak izan zituen, Jose Lizaso, Jose Agirre eta bestea Imanol Lazkano, ez da? Haiekin hasi zen eta nik uste afizio haiekin landu zuela gehien baina gero
Egia esan, harreman handia izan du gaia jartzen askotan ibili da, epaimaian ere txapelketan hasiera hartan puntua bistan ateratzen zituztenean ibili zen, asko sufrituz, eta orain ia utzita dago ezin duelako, baina herriz eta auzoz eta asko ibili da Nikolas, eta orduan adiskide handiek egin ditu. Berak esaten duen bezala, entzun ere handiek entzun ditu, beti Nikolas bere izaeraz dena jasotzeko preste egoten da, minik ez diotela sekula eman esaten du, eta nik uste dut hori izan dela Nikolas bertsolarien artean oso maitatua da. Begia galdu zuenean da operatuta egon zenean adibidez bisita gehienak bere familiaz aparte noski bertsolarienak izan zituen, da oraintxe bertan ere bertsolari maite asko dauzka. Eta gero beste Artzaiarena, Eduardo... Bai, ze horrek merezi du, ez da, atal luze bat, ez da, Nikolas Artzain izan da, guztiaren gainetik edo, behintzat izan da, eta gombiztegirekin oso lotua, ez da? Hori da, eta nik uste dut Nikolasek eta hori teknikoek aitortzen duten gauza da, zer ikusgarri izan duela gaur egun Euskal Herrian ardiek eta artzaintzak egin duen aurrerapenarekin, ez da. Pentsatzu datuak, liburuak ematen ditu datu harrigarria dira, adibidez, garai hartan 1982an edo hasi zenean 300 ardirekin ematen bazituen gutxi gorabehera urtean 13.000 litro edo, orain pixkat gehiagorekin, baina orain bertan 3 eta 13.000tik gora da. Sekulako aldaketa da. Eta orduan bera Nikolasek egin duen ona izan da, beti ireki eta bizi izan da, eta orduan teknikoek kaso eginez, Eusko Jaurlaritzako teknikoekin harreman estuan, eta beti zabalik berrikuntza sartzeko eta onartzeko, eta hori gero beste lan importantea izan da hori Artzaiei eramatea. Artzaiak ere beste jende asko bezala nahiko buruko gorra dira eta gara atenok ere, baina orduan bakoitzari iruditzen zitzaion, nahi zeinek erakutsi behar dipakazta egiten, beti hortan da bilda. Baina bai, zer ikasi asko zegoen, Nikolasek oso lan ona egin du adiskide bezala, etxeetara joanez, eta gero artzantza mundu hortan nik uste une importante izan dela Artzai eskolaren sorrera. Eta horre Nikolas ez zer ikusi zuzena izan zuen, eta Eduardo Urartek esaten du, liburu handi bat atera ditekela Artaldearen, Artzaintzaren da Nikolasen inguruan, ez da, eta nik animatu egiten dut datu asko dago, Nikolase bera jasotakoak asko oraindik ere eskuz daudenak, eta hori dena bildu, eta nik uste oso liburu interesgarri egin ditekela gai honekin bakarrik, ez da. Hemen gauza batzuk jaso ditugu, baina bueno. Iñaki gaur Durangon liburuarekin, hemen egotea be, polita. Bai, ez zaita, lehenengo aldia da bitokatzen zaidara, baina oso gustora, ez da Nikolasen berak ez zeukan etortzerik, bera ez da momentu honetan gauza hauetarako gauza, eta pixka bulla honekin da, galdu egiten da, eta orduan nik gustora nator bere izenean, jendeari besarkada bat eman da liburu erakustera hori da. Oso ondo, eskerrik asko Iñaki, gaur hemen gure Azoka Telebista honetan ere tartea Nikolas Segurolak merezi duelako, eta ondo segi. Eskerrik asko zuei, ondo bizi bai. Ondo, Iñaki. Gure izaeraren ispilu izeneko erakusketa dago ikusgai abenduaren 2 azoka zabaldu zenetik gaur arte landako gunearen azokaren kanpoaldean. Lehenengo Eusko Jaurlaritzaren 80. urteurrenaren harira egindako erakusketa da gure izaeraren ispilu izeneko hori. Marrazkietan, orainaren eta iraganaren arteko jolasak planteatzen dira, Iker Estala proiektuaren komunikazio arduradunak azalduko dizkigu erakusketaren nondik norakoak hurrengo bideo honetan. Eusko Jaurlaritzak aurten 80 urte betetzen ditu, sortu zenetik, lehen Eusko Jaurlaritza sortu zenetik, eta lehendakari izan zuenetik, Jose Antonio Agirre izan zen hura, politikari handia Euskaldunon artean, batez ere indar ezberdinak eta kolore ezberdinak batu zituelako gobernu bakar batean, eta gerora ere diasporan Euskadiren alde eta Euskal diasporaren alde lan asko egin zuen lehendakaria eta politikari izan zelako. Orduan, horren inguruan hainbat ekimen antolatu dira, eta hau erakusketa
erakusketa hau horietako bat da. Proiektu osoari gure izaeraren ispilu deitu zaio, eta honi ere, erakusketari ere gure izaeraren ispilu deitu zaio. Erakusketa honetan ikusten dena delako garaiko, gerra garaiko, lehen gobernuaren garaiko argazkiak, toki beretik ateratako argazkiak eta guztiak gaurkotuak. Hau da, iragana eta oraina lotu nahi dituen erakusketa bat izan nahi du honek. Hau gaur egungo argazkia da, gaur egun ateratako argazkia, eta gero beste argazki zahar batekin uztartua. Hau azken finean Ibaiganeko jauregia da, gaur egun Atletikeko egoitza nagusia den jauregia, eta hor ikusten duzu argazki honetan Agirre lehendakariak gobernua eratu eta hartu zituen lehenengo erabakietako bat. Hau da, ertzaintzaren lehenengo promozioa da, motorizatua, eta hemen daude, Ibaiganen zeukaten beraien egoitza nagusia, beraien kuartela esango genuke, ezta? Hau Erriberako merkatua da, berritua, orain gutxi berritua dena, eta uztartu duen beste argazkia da Mauro Sarabia argazkilariak, frankisten sarrera, Bilbon sartu zirenekoa, hemen ikusten dituzu dena desfilatzen, ongi etorria ematen, ala tokatzen zen, ala egitea tokatzen zen, eta beste fatxada hauek ikusten dituzu, hauek gaur egunekoak dira, baina argazkiaren perspektiba eta norabidea berdina da. Osea, argazkia toki beretik egina dago. Frankistak hemen kaletik sartzen, tranbiaren zera dituzu hor, eta hemen, eraikin berrituak. Proiektu honekin, gure izaeraren ispilurekin, gizartera ekarri nahi dugun hausnarketa zera da, ez? Bere garaian norbaitzuk pauso batzuk eman zituztela, konpromiso bat hartu zutela herri honekin, eta gaur garela orduan hartu ziren erabaki eta orduko jendearen konpromisoagatik, ezta? Orduko garaiaiek eta orduko pentsamendua gaur egunera ekartze horrek ere badauka helburu bat, eta da gazte jendeak ezagutu dezaten, ez bakarri Jose Antonio Agirre, baizik eta bere ondoan eta bere atzean egon zen beste jende guzti hori, ezta? Eusko Jaurlaritza bera eta gizonen eta emakumeak gerra garai bat sufritu zutenak, euskararen alde egin zutenak eta euskadiren alde egin zutenak, ezta? Eta orduan, nolabait ere balore batzuk defendatu zituzten, gaur egun oso eguneratua daudenak, ze azken finean Jose Antonio Agirreren hausnarketak eta idatzi zuena irakurriko bagenu, balore unibertsalak daude, hau da, elkartasuna, erbestea asko aipatzen da, eta guk geuk euskaldunok hori bizi izan dugu, orduan eguneratu nahi genituen, eta era berean baita ere, Jose Antonio Agirre euskaldunontzat oso pertsonaia importantea izan zen, politikari bezala gainera Europaren sorkuntzan ere parte hartu zuen, eta nik uste dut horrelako errelebantziko pertsonaiak eguneratu egin behar ditugula, eta gure gizarteak ere nortzuk izan ziren jakin behar dutela, eta gazteek noski baita ere. Esan beharra dago, erakusketa hau egiteko Sabino Arana Fundazioaren laguntza izan dugula, argazkiak bertatik aterata daude, eta artxiboan begira hasi ginean, eta argazki esanguratsu, deigarri edota oraindik ere eraikin ofizial diren argazkiak hartu genituen. Orain hemen dago Durangora ekarri dugu, azken finean azoka oso esanguratsua delako, eta euskara eta euskaldunontzako oso esanguratsua delako. Eta hemen, ondo lagundutan hau, baditu dalako hemen Santutxutik datozen Solte musika taldeko kide bi, batetik Txipi, eta bestetik Aingeru, eurek gaur ordubiak hori gutxiagotan, ezta? Hautzenean kontzertua eskainiko duzue, egunon? Egunon. Eta eskerrik asko hona etortzeagatik. Eskerrik asko zeuei. Gertu ja kontzertu emateko? Zein, barkatu? Kontzerturako gertu. Bai, ordu bete eta zeo zer geratuko da, eta, oin dela gitzi heldu gara, eta... Durangon lehenengo aldia, edo... Ez, 10 urte dara matxagu, hau da 3. lana, eta, aurreko lanak bai bertan aurkeztu izan ditugu hautzenean, eta, 3. aldiz
behintzat sortzaile edo talde moduan. Beraz, 3. urtea bada, esan gura dau, Durango zuendako azoka plaza garrantzitsua dela, ezta? Bai, beti da erakusleio bat azkenean, ez? Igual ez nahi izango genuken erakusleio zabala edo, azken batean, beti talde batzuentzat errezago dalako erakusleio hori erabiltzea edo eskaintzen dizkieten medioak ez dira talde guztientza berdinak, baina argi dago, guretzako garrantzitsua dela hemen egotea eta eta gainera gaur egun estena asko jaitsi da, ez? Batez be gu bezalako talde txikientzako, ez? Gaur egun badirudi bakarrik euskal elite moduan sortu da eta festival handietarako edo eurak bakarrik jotzen dute eta hemendik aldarrikatzen dugu bai, beste talde azten garen edo behintzat daramagun denbora tartetxo bat, aukera hori, ez? Tarteak eta aukerak zabaltzea, benetan azken finean Euskal Herrian pilo bat sortzaile daudelako, eta igual egia da, beti izen berdintsuak edo ateratzen direla eta zaiela aukera emoten edo zaiela behar bezalako babesa eskaintzen. Beste batzuei, ez da? Txikiagoak diren batzuei edo hasten ari diren beste batzuei. Eta beste batzuk hain txikiak ez direnak, baina, egin bat anistasunagatik, ez? Estilo ezberdinak bermatzeagatik. Beraz, toki hori egitea zaila da, askotan esfortzu handia eskatzen dau. Bai, musikaren arabera bai, ez da, badirudi, igual doinu gogorrak edo baztertuago geratzen direla askotan, orduan, bai, ez da. Zuen kasuan, esan duzu, 10 urte ja musika egiten, zer da pixkat soltek egiten dauena? 10 urte dira, baina, bai, gu pixkat batu ginen, gustatzen zitzaigun musika txikitatik eta gaztetatik, eta eta nahi genuen zer ezberdina eskaini, ez? Gero, ateratzen dena, ez? Baina, gu identifikatzen gara hardcorearekin eta metalekin, ez? Taldekide bakoitzak gustu badeko, eta gure asmoa zen hori uztartzea, ez? Orduan... Denon artean egiten dugunez bai, azkenean kutsu ezberdin hori edo nahiko nabaria dela esango nuke. Eta berazgarria igual, ezta? Bai, gure ustez behintzat, bai, azkenean, ez dakit, azkenengo lan hontan bai, ez dut uste abesti batetik bestera edo kutsu ezberdinaketan nabaritzen direla, eta, desberdintasunak daudela. Ixa da azkenengo diskoa, eta hain zuzen disko horrekin zaudete gaur hemen Durangon. Bai, hoxe da, eta, esan bezala, igual, aingeruk aipatu bezala, hardcore hori oinarria bezala edo ukinda, baina nahazten direla beste estilo batzuk, azkenean nahi gabe edo irtetzen zaizkigunak, guztion boston artean egite ditugulako kantuak. Sortzen zabiltzanean, hori da, bakoitzak igual daukan alde batetik jotzen du gehiago, eta orduan gero nazketa hori edo nabaritzen da. Musika gogorraren apologia egiten dugu. Ulertzen dugu beste estilo eta jendak beste estilo batzuk maitatzea, baina guk gurea aurkezten dugu. Esaidazue pixkat, Ixa, zer dan zenbat abesti dituen, danak euskeraz, ez da, zezuek euskeraz sortzen duzue, konta idazu? Bai, egiza da gure azkenengo lan hau, 9 kantuko osatzen dute, Bilboko Rock Studiosen grabatu genuen, Urtzi Arrieta teknikariakin, Kriston Lana egin zuen, pazientzia askorekin eta Kriston Lana, eta, esan bezala 9 kantu hardcore oinarri horretatik abiatuta, eta beste rock edo metalagoak diren doinuekin, eta, gero bertan ere, atsegin handiz jaso genuen kolaborazio batzuk, ez da, 3 kolaborazioa daude, ez? Alde batetik Inez Osinaga, kantu batean parte hartzen du, gero bestean DJ Kanaki, Scratchak eta sartzen dituela, eta azkenik Gorka Leiotikaneko abeslaria, ez? Beti Leiotikan beti hori gure talde kutxunetakoa izan da, eta guretzako aparte pertsona modun oso tipo jatorra, guretzako ore bat izan da, ez? Gure diskoan parte hartzea. Letrei dagokionean, zer? Letretan, horbe bai kolaborazio bat izan dugu, Oian Abartra auzokidea dugu eta laguna, eta berak bai kantu bat, bertsolariak berak idatzizun kanta bat bai, eta besteak diskontal nik idatzia dira, aurrekotan bai gehienak nik besteren bat aingeru bai idatzi izan du, baina,
azken finean nola. Oso ondo, eskerrik asko bioi, txipita ingeru, solte zuei. taldekoak, ordubiak hogei gutxiotan ahotzenean isa diskoa aurkezten, eta hemendi gonbidapena, bertara joateko ezta. Bueno, hoize, ordubiak hogei gitzitan egongo garela hortze, eta, bueno, gogotsu gabizela, dana emongo dugula, eta zeu ebe, gerturatu zaitezte. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta guk ahotzenean egin behar dugu, zuzen bertan Humus taldeko Nataliarekin dagoelako Mireia Bikuña. Ahotseneako backstage-era etorri gara, izan be, Humus taldekoak soinu frogak egiten dihar dago, eta guk, hola, sartu urten batean, Natalia baitu dugu, Natalia, egunon. Eguerdion, bai. Bueno, Adores da zuen azken lana, gaur hemen aurkeztuko duzuena, nondik norako lana da, seguzu? Kapritxo formatuko lan bada, urte asko damakizkigu, eta iruditzen zaigu, gu eskola gatzarrekoa gea, honik uste dozue probatan nahi gehala, eta orain arte egin ez deuna egin dugu, izan da viniloan atera. Eta dia lau abestiko EP bat, eta Adores izena daka, batez bere horregatik, Adores izenak esan nahi duna kontutan eukita, urte asko egin da gero, orain dikan hor gaudela Adores gauzak egiten, eta arkezten egin gauen ahotsenean. Hiruko formatuan, hasierako hortara bueltatu zarie? Bai, sustraietara bueltatu gea. Beti hasieratik izan gera 3, beste gitar jole batzuk gurekin etorri dira urte askotan zehar, baina azkenengo urteetan 3kote formatuan gaude. Eta ze iruditzen zaizuen hemen etortzen baldin bazeratik ikustera. Proposamen gordina dala irakurri dut, Bonbereneako webgunean, eta zuzenekoetan erakusten duzuen indar hori diskora barneratu duzuela, hala da? Saiatu gera, guk beti izaten dugu zuzeneko talde bat garela, eta askotan guri beste talde batzuekin gertatu zaigun bezala, guztiz desberdina iruditzen zaigu estudioko lana, edo gero zuzenekoa egiten dana, eta guk adibidez beti izaten dugu zuzeneko talde bat garela, baina saiatu gea oraingoan, eta beste aurrekoetan ere bai, baina oraingoan gordintasun hori transmititzen diska hontan, eta maitasun eta ilusion pila batekin eginda dago, lagun pila batekin lagunduta, eta ze iruditzen zaizuen. Kolaborazioak euki dituzu, besteak beste, Glaukomako lagun batena. Bai, Juantxo Arakamak lagundu gaitu, Adores azkenengo diskoetan ez genituen jartzen abestiak diskari izena ematen zionak, baina oraingoan bain, ze kontzeptua oso potente iruditzen zaigu, eta gainera berak egindako testua zoragarria da, eta oso gordina, hori bai dela gordina, ze letra oso potenteak egiten ditu Juantxok, eta gaur ere egongo da gurekin, oseak ez galdu. 12 eta 20an hasiko da, Humus taldearen zuzenekoa hemen ahotsenean, eta honena gonbidapena Nataliak berak egitea da. 5 minutu barru, hementxe, 3kotea, Bonberoko sua pizten gauden taldeak, eta proposamen horrekin gaude hementxe ahotsenean, 12 eta 20. Animatu! Tolosako Humus, Natalia, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Agur! Hortxe balaizter ahotsenean Tolosatik Humus taldea, beste kontu batzuetara gu, izan be azokan, badago, bere borondatez lanera etorri den jende talde bat, hain zuzen be, oharrak ematen dituzte megafonia bitartez, gidari lanak egiten dituzte, edozein behar asertzen dute euren borondatez, eta eurekin egin dugu jarraian eskainiko dotzu egun bideo hau. Durangoko azokara gozatzera eta disfrutatzera gerturatzen gara, baina azokak aurretik lan handia dauka prestatze lanetan, eta azokak irauten duen egunetan ere, badago zeregina bertan horretarako boluntariotza talde bat dago, eta gu beraiengana gerturatuko gara zer egiten duten ikustera. Maitane, paper artean harrapatu zaitugu hemen eserita, azokaren goiko aldean dena ikusten duzuen begibiztan, boluntariotza taldean zeu ere, zein da zure lana azokak irauten duen bitartean? Arratsaldetik itxi bitartean, bertanko gunetan ahotsenean eta beste gunetan dauden ekitaldiak jendeari jakinaraztea.
Erraza da, lana? Bai, agenda begiratu eta esatea besterik ez da. Txoko polita da, Durango beti izan da berezian niretzat, eta pozik, bai. Esatari lanetan zabiltzate, Durangoko azokaz disfrutatzen baita lanean ibiliarren beste alderdi batetik, zenbat kide zabiltzate? Voluntario lanetan orain ni eta beste bat. Txandazka antolatuta dago, egun bakoitzean pare bat txanda egiten dira, eta goizean batzuk eta arratsaldean beste batzuk. Idoia, hemen zure lanlekoan harrapatu zaitugu, zu ere voluntariotza taldekoa zara, eta oker ez baldin banago, sare sozialak da zure ardura, ezta? Bai, ibili naiz Twitterreko, tweetak programatzen, eta beste kontu batzetako Twitter retuiteatzen, da Instagramen baita ibili naiz argazki batzuk publikatzen. Orduan zuk egin dituzuna da, Durangoko azokan zehar gertatzen diren egitarauak eguneraratu, jenteari gogorarazi, hain zuzen ere gaur egun oso garrantzitsuak direlako sare sozialak eta horrelako ekitaldi batean gehiago oraindik. Bai, azken pini mundu guztia doka telefonon sare sozialak eta lehenengo goza behiatu duena hori da. Eta aparte, ez balin bago sare sozialen aurkitzen webgunen behiratuko baina sare sozialen azkenen webguneko estekade hor dago. Hauxe da zuen txokoa, ez dakit zuen lan honetan sare sozialetan zenbat kide zabiltzaten? Ibili naiz itxasnekin, kide batekin, eta beste guzti baita komunikazioan daude. Eta printzipioz Twitteren dela 2 pertsona ibili geha. Unai, kamera eskuan hartuta harrapatu zaitugu, voluntariotza taldean lanean, Durangoko azokak irauten duen bitartean, nola animatu zinen voluntariotza taldean izen ematera? Pasaden urtean, unibertsitatetik bidali ziguten mezu bat, Durangoko azokarekin parte hartzeko, eta urten berriro apuntatu naiz. Kamera eskuan ikusi zaitugu, ez dakit zehazki zure lana zein den voluntariotza honetan? Berez egin duguna gaur izan da erreportai bat egitea. Grabazio bat egitea, argazki kameraekin, eta ere bideokamera batekin. Zenbat zabiltzate zuen talde horretan? Gaur egon gara 2 pertsona. Nire taldekide bat egon da argazki kamera batekin, eta ni egon naiz bideokamerarekin. Izaskun, Durangoko azokan gaude, voluntarioekin izan gara, hainbat esparru ezberdinetan beraien lanak ezagutu ditugu, eta zeu zabiltza beraiek koordinatzen, ezta? Bai, iaz hasi genduan voluntariotza programa hau, eta iaz koordinatzea tokatu gileatan, eta aurten atzera, Nola sortu zen voluntariotza talde hau sortzearena? Kontua da, nik atzerrian antzeko esperientzi bat bizi izan aban, eta pentsatu neban zeraitik ez Durangoko azokara, esperientzi nik bizi izan dakoa kanpoan azokara egokitzea, eta proposatu egin eban Gerediagan. Batetik, iruditzen jatalako, guk Gerediagan hainbat lan txiki daukaguzela egiteko eta errefortzu bat izan daitekezelako voluntarioak, eta beste alde batetik jenteari eskaini aldotzaguleko aukera bat barrutik benetan azoka bat zelan antolatzen den bizitzeko, hori beste parte hori, ikusten ez den parte hori bizitzeko. Niretzako kanpoan izan hauen esperientzia berazgarri izan zen, eta iaz voluntarioek emondako erantzunak demostratzen dabe eurentzako iazko esperientzia oso aberatza izan zela, da urten errepikatzea pentsatu dugu. Arlo nagusi bitan banatzen dugu voluntariotza, batetik azpiegiturari jagokon atala eta bestea komunikazioari jagokonez. Komunikazioaren kasuan guk deialdi zabala egiten dugu, baina gero beregi komunikazio fakultadera edo ikusentzunezkora edo joten dugu deialdian zabaltzeko imaginatzen dugulako hango ikasleek interesa eukina aldabela, eta egia esan ni ikasle izango nintzake, apuntatuko nintzake, hemen bizi dozuna da gainera gaur bertan gauza barriak ikasteko aukera izan dabe batzuk, beste batzuk euren imaginazioa edo ikasitakoa praktikan epinteko, eta gero gainontzekoak herritar normala izabaltzen dutzagu, guk deialdi zabala egiten dugu, eta egia esan Euskal Herriko alde guztietetik apuntetan jakuz.
eta beste gonbidapen bat, gaur ordu batetan Xagu Ganbaran Enekantak proiektuarekin izango direlako, baina hori hobeto ezagutuko dugu datozen minutuetan, Miria Bikuña dalako eurekin proiektuko kideekin. Arazoak daude konexio hori egiteko, ahotzenearea egin behar dugu, bertan Humus taldea dagoeneko kontzertua egiten ari delako, ez dut uste, konexio hori rekuperatuko dugunik, beraz, hemendik agur orain artekoa plaster bat izan da zuekin hau guztia konpartitzea, Durangok eman dituen egunak eta ekintzak eta tailerrak eta abarrak zuei eskaintzea, zuei helaraztea. Gaur arratsaldean hemen izango gara 7etan azokan gaur saioarekin, Txomin Madinaren eskutik izango da hori, 6etan Amaia DJ-rekin musikaren gaineko guztia, eta niri dagokidanez, agur esandakoa plaster bat izan dela, hurrengora arte ondo izan.